Kaixo, arratsaldeon hementxe beste astebetez, astelenez. Gaurko hitza zein izan ziteken? Mugetaz ari gintezke, mugak gainditzen dituzten artistak ditugulako gaur, baina mugarena aurreko batean ere aipatu genuen. Horregatik gaurko hitza ezoikoa izango da. Zergatik, artista beresi, xelebre xamarrak izango ditugulako. Eta ez naiz ari Paris Hiltonetaz, naiz eta aurreratzen dizuedan, gaur hemen ere izango dugula Paris Hiltonen berri, baina bada horretarako motibo berezi bat. Izan ere, bada mugak gainditu daitezkela eta gainditu behar direla uste duenik, ezta? Langarekin norberak bere belartzea eta ixten duen bezala, nola jarriko diogu ezta munduari mugarik. Arteak berak ere ez du mugarik eta disiplina desberdinak nahastuta egin daiteke, azken finean barruan duzun hori esateko eta adierazteko mugarik ez dagoelako. Eta muga fisikoak ezta herrialde artekoak jartzen dizkigutenak. Hoiek gainditzen dituen jenderik ere bada, ze gurean izango dugu gaur, Chicagon, Los Angelesen ibilitako bilagunatar bat. Eta ez da pagadi, badakizue, haiek bukatu zutela, herri txiki Amerika handi, baina bada, haren aurretik, antxe Ameriketan ibilitako bilagunatarrik edo amazatarrik. Hain zuzen ere, gurean izango da gaur, bertan ibili den Irati Santiago. Berak bai, mugak gainditu ditu bere ametsaren bidetik lanean aritzeko nun eta zinemagintzaren mekaden horretan, ezta, ekoizle lanetan aritzen da bera. Mugak, disiplinen arteko mugak ere apurtu ditu, Gartxot, Unsainek eta oraintxe bere proiekturik pertsonalenarekin ari da, hainbat musikarirekin, anaiekin, berak dioen bezala aritu ostean, orain bai, berak bere barruko hoiek arazalduko dizkigu gaurekin eta oraintxe zuzenan entzungo dugu gainera. Eta Karmele Gomezek ere badakizue mugarik ez duela eta haren zentzumenak denak nahasian ibiltzen direla, sinestesia duelako berak eta mundua beste era batera ikusi daitekela ulertzen laguntzen digula berak etortzen denean. Gogoratu non topatuko gaitu zuen itzokei, Bekomarra EITB, Txiolandian eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta ezoikotasunaz ari garenez, atariko borobiltzeko beste kantu bat, zer eta gure lehen gonbidatuak ongi ezagutzen duen talde batena, Madeleine. Eta ohiko bizitza nolakoa den, batek daki ezta, baina norberak bai marraztu dezakela nolakoa nahi duen izatea bere ohiko bizitza hori. Esan dizuet gaur hasiera bikaina dugula, zer eta Gartxot Unsainekin. Gartxot, arratsaldeon. Faltan botatzen dugu hortxe zuk kaskoan izaten duzun txakurraren hori. Bai, hemen, zera belarrik ez da. Bai, gero kontatuko diguzu horren azpian zer dagoen. Izan ere hori kontatu zaritzen baitzara orain gau proiektu horretan, eta bertan egindako abesti batekin hasiko dugula gauzai, ezta? Bai, Ilargian eseri. Ilargian eseri ditzen da, esango nuke diskoko lasaiena gainera. Horregatik, gitarrarekin. Ba, aurrera, nahi duzuna. Naizta askotan ez dagon erantzunik banoa beldurre irabaziz
gero nahi dun ume bat naiz. Ezin egona erantzidun une bat naiz. Mundu mailako txapeldun bihotzontan. Sartuta utzi atea irekita. Ze argi zena itzaldenean, ilargi eseri. Argi zena itzaldenean, ilargi eseri. Ze naizta askotan ez dagon erantzunik, banoa beldurrei irabaziz. Ta naizta oiuak ez daukan oihartzunik, banoa beldurrei irabaziz. Ba hortxe, ilargian eseri gau edo gartxotun zain, ezta? Lehen ere esan dugu, beste hainbat taldetan aritu eta gero, Madeleine, Bizaldi, Grises, norberak bere bidea ere egin behar duela, eta egia esan, bere ezaugarrietako bat bada, beti bestei laguntzeko prest dagoela, eta anaitasun horretaz ere arituko gara, baina oraingoan, berak bere barrukoak ere idatzi, kantatu, dantzatu, ze berak makil bati baino, makil askori ematen dio Gartxotun zain, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere helburu horrekin, ezta? Sortu zenuen zuk nolabait ere 2018 gau izeneko proiektua. Bai, betikoa, ez? Beti aipatzen den musikaz nahiko inguratuta nabiela unibertsitate garaitatik, badira ja 15 urte, sartu behar, bai. Bai, kazetaritza ikasi zenuen, baina... Ikasio... Bai, hori irakurri dizut, kazetaritzatik baino gehiago, balio izan zizula hain zuzen ere, ez? Musikarako zaletasun hori... Eta zaletasun hori garatu dut, normalan bezala talde formatuan, talde askotan ibili naiz eta nabil, baina 2018an, eta esango nuke pandemia eta leheno aipatu dezun zakurrarekin egindako bertsioiek izan zuten ere, nola esan, feedbackaren ondorioz esan nuen. Jo, nik beste taldetan asko sortzen dut eta badaukagoa nerea bestiak egiteko, ez? Etxeko zutondoan egiten diren horiek, eta gainera orain arte jantzi ez dizkiodan beste jantzi batzu jartzeko, ez? Beste disiplinekin eta, bueno, ez da erresa, baina egia... Zuk aipatu duzu, eta nik ere erditxantxetan esan dizut hasieran, eta irudi batzuk ere ikusiko ditugu, gehientsuenok alaxe ezagutuko zintuzelako, ez da, txakurraren burua hortxe gainean jarrita zen eukala, eta hori zer da, izkutatzeko trikimailu bat badelako, edo azken finean norrari den kantuan baino, zer esaten ari den garrantzi gehiago izan dezan? Bai, nik uste izkutatzeko ez dela zen, nik ez daukat ezer izkutatzeko, batzutan umore puntu bat gustatzen zait, eta gauzak serio hartzea, batez ere sentimenduak, baino ematea beste humorezko bide bat, eta hizkuntzatik ere bai. Orduan, gehiago zan separatzeko, aritzen naiz Madeleinen, aritzen naiz Grisesen, ikusteko, hau da, zakurra. Ez dakit, beste hizkuntzatan gustoko dituen abestiak, euskerara ekarri nahi dituen, ez dakit, gitarrarekin ere ez duen beste munduko ezer egiten, gehiago zen euskera lehen lerroratzea, hori eren ere helburu handienetariko bada, eta bertsio hauek, hortan lagundu zuten pandemiaren itxitasun horretan gainera egunero bat egin eta oso produktiboa izan nintzen. Badakit gainera txakurrarena erdi kasualitatea izan zela, ze holtzara bakarka igo zinen lehenengo aldian inauteriak ziren, eta txakurrez mozorrotuta zendelako, txakur mozorrarekin geratu zinen, baina uste dut destinuak edo, baina ongi aukeratutako mozorroa dela. Ze ezin deituko zaitut txakur, bakigu horrek konotazio txarra daukalako, baina txakurretaz bai esaten da,
gizonaren edo lagunik hoberenak izaten dute. Eta uste dut laguntasunak eta laguntasunaz duzun kontzeptuak bai zutaz asko esaten duela, ezta? Ze hori denek azpimarratzen dute. Bai. Besteari beti laguntzeko prestatu. Bai, orain oso pilpilan jarri dan esaldi bat ere bada bakarrik ezin da, eta ados nago. Baina bai, nik ez dakit zergatik gainbalio bat ikusten diot beste norbaitekin egiten den horri ez. Gainbalio bat ikusten diot zure bizitza perspektiba antzekoa daukan norbaitekin partekatzea bizitza eta sorkuntzan modu berean ez. Ni zorionez duela 15 urtetatik izugarrizko jende ona eta talentuna daukat inguruan, eta nik ematen diet, beraiek ematen diat, eta hartu eman bada, ez? Harremana hori da. Eta anai deitzen dituzu danak, anai, arreba, sare sozialetan alaxe, danak anaitzat hartzen dituzu. Bai, ala dira, arreba badaukat, eta izugarri maitet, ez ditxu baino, bai, baditut beste anai arreba, ez dakit, maila ontakoak, eta bizibidea ere pixkat espresiotik ikusten dutenak, ez? Eta zentzua aurkitzen dutenak. Atzera egin dugu, esan duzuzu, konfinamendu garaian eta, baina gurera oraingora etorriko gara, eta hain zuzen ere berrienera, ez? Oraintxe estrenatu berri duzulako. Esatera ni joan, abesti bat edo bideo bat murru batetaz ari gara, eta azken finean, zure kasuan biak ere nahasten direlako, ez? Ze esan bezala, artearen mugak apurtu nahi dituzu, eta musika bai da jatorria, helmuga ere bai segurazki, baina bidean beste disiplina batzuk ere uztartzen dituzu, ez? Izan argazki gintza, bideo gintza, eta horregatik abesti bakoitzare gintza, orain propio egindako bideo bat ere osatu ditu, ez? Bai, hori da. Nik esango nuke nire oinarrizkona sentitzen duten horren transmisioa dela. Horrek ematen dit gainera kokapena mundu hontan, ez? Konpartitze horrek. Sentitzen den horri forma bat eman eta ez dakit, halako sentimenduen biografia bat osatzea bezala. Eta proiektu berri honekin, bai, bidean Jaiotz Osa eta Xabier Mujika, Osa eta Mujika konpainiako bi altxor ezagutu ditut. Eta pixkat hor ere, halako akzidente epiko bat izan zen, beraiek eskatu zidaten irratian txakurren bersioak egiteatik, hor ikusi ninduten eta ezagutu, beraien antzez lanerako pare bat abesti itera. Hor sortu zen laguntasuna, eta banik esanen, haizuta zuen ere proiektuan lagunduko diazu ez zuen talentu hori pixkat... Hartu eta jaso ez da. Hori da, leheno esandakoa. Eta bueno, ez dakat hitzik, Jaiotz eta Xabik niri eman diatena baloratzeko. Erakutsi dizute dantza. Eta ikusten dugu, bueno, eta horrek ere badauka meritua, kantatzeak ere bai, ez dut esango, baina hola dantzan egiteak ere... Esango dizut, aste honetan bromak egon dira, ea azken bideo honetan profesionala zein den, ez da hain argi ikusten. Egia da, biak oso mimetizatuta zaudetela, eta hori ere ez da berehala lortuko, ez? Esan nahi dut, azkenean biak akonbatzeak. Ensaioak eta lana, baina bai, jakina da azkenean nik beti esaten den, nik abestiei eta adibidez hitzei zugarrizko buelta pila ematen dizkiet, baina zorionez bada talentu duen jende asko bera euren disiplinatan, eta horiek batzen direnean ez, eta gainera atzean talentuaz gain izugarrizko bihotza handiak badaude, izan ere hitzen frikia zara, eta ez diot nik, zuk zer horrek esandakoa da, eta hor baduzulako ia obsesio gixako bat, ez? Hitzak beti josi eta hitzen bidez azaldu, eta... Ez dakit zergatik, txikitatik, eleberriak eta novela, eta normalean kontsumitzeko modu estandarragoak asko erakarri naute, baina gero musikaren arloan beti errima eta gainera ez dakit nola esan espresatu nahi dezun hori espresatzeko leku gutxi euki eta silabak kontatu eta irutzen zait, beste jendeak adibidez produkzioan edo sonikoa den edo zertan daukan garrantzi hori, nik hitzei ikusten diot ze sonikoak diren, ze melodia duten, eta batez ere, ez dakit, nire sentimenduak helarazi nahi ditut alik eta modu garden eta alik eta galbae gehien pasata. Izenburuak ere horregatik koxeak aukeratzen dituzu, ze murru bat hau da bigarren lanaren aurrerapena. Hori da. Eta bigarrenak izango du izena Harinira. Bai, orain indik ari naiz pentsatu, ea NA separa, izena hori da, bai, ondo esan duzu, baino betikoa, ea NA jarriko dudan handia palindromoa izan dadin, baina igual hor ez da ulertuko, baina bai, Harinira da, hitza alderantziz irakurrita eta gustatzen zitzaian, ez? Azkenean prozesu azeleratu hori gure baitan dagoen funtxo horretara joateko. Eta gaina aukera ematen dizu aritzeko, ari zarela, eta nira barrura, ez? Nira barrurakoak dira ere abesti hontan, eta oraingo lan honetan dituzun gehien txuenak, ez? Ari zara zure kezketaz, zure beldurretaz, azken aldian ere sare sozialetan eta buru makurxa marzo amatu zaitugu, batutan etxipenetik ere gertu, baina barruan lortzen duzula indarra ikusteko, panorama ez dagoela erresa, eta
batez ere zure antzera, zuk zer horrek egiten dutunean dana, ez? Hasi eta bukatu arteko prozesu guztia norberak egiten duenean, bidearen nekezagoa dela, eta batzutan aldapak gogorrak egiten dira, batxot. Bai, dena bezala, naiz berezia, eta ez dut uste beste inorek ez daukan sentimenturik daukadan barruan, baina bai gogorra da. Askotan da, imaginatzen dut, olako pasillo bat dana metaforaren alde, toaiaz beteta, lurrera bota ditudan toaiaz beteta, baina gogorra da, kompetentzia handia dago, proposamen batzuk ere hobe funtzionatzen dute, jendea ez dakit prestatuagoa dagoen beste gauza batzuk kontsumitzeko edora, ez dakit zein den aldagaia batzuk bai eta besteak ez, baina ez dakit oso argi bai eta ez hori ere zer den. Ez dut nik ere oso garbi, zuk azken finean arrakastaz ari garenean, jendetzarekin parekatzen duzunik arrakasta. Uste dut zure arrakastaren kontzeptua beste bide batetik. Bai, nik nahi dut kontzertua, beti zerren, nik nahi dut kontzertua jo. Egindan lana atera, bide profesional bat egin, eta zu gaur ona bezala eta ni beste gauzetala lanera joten gehan bezala, kasontan gure lanak badu berezitasun bat. Ni nahi jo, nire barnea jendeari erakutsi, aldan neurrian estenatokian bada ondo, iskina batean bada ondo ere bai, baina duin, ez? Duin eta hartarako borrokatzen. Eta eroso, goxotasunari ere garrantzia ematen diot. Eta azken finean lehen esan duzu, gotorlekuak, babeslekuak ere askotakoak izan daitezke, anai hoiek musikaren eta artearen inguruan osatzen dutena ere azken finean gotorleku bat izango da. Eta bertan bai eroso, baina nora ez eroso, ez? Ze esan dugu hori izango dela, harinira martxoaren 17an daban aurkeztuko duzun lana, hortaz ere hariko gara gero, baina orain momentuz behintzat, atera dugun azken diska esatera ni joan, baina, karo, disko fizikorik ez dago, ez dago, eta nahita gainera, egindakoa, autua, eta horregatik zuk esan duzu, nola esateko asko duan, eta hortxe abesti horietan behar badak abituko etzaidan, liburuxka bat idatziko dut. Hala izan zen, azkenean, inbertsio handia dago lako musika proiektuan, jendeak badaki, eta pixkat horri rentabilizatzeko ez, izaten da merchandisingaren dinamika guztia. Gaur egun ikustet, ia talde guztientzako, baina bereziki niretzako ez daukazentzurik, zedeak egitea. 10 salduko nituzke eta 8 10, orduan, eta dirua balio du horrek. Orduan, etxean hor kaja batean eukitzeko ez, pentsatzen nuen zer egin dezaket, zer eskaini dezaket, eta erakargarria izan dadin, eta gainera, monetizatzeko edo errentagarria izan dadinez, eta nik hitzak egiteko eta herrimatzeko, baina txikitatik ere ohitura asko eukidet, historia laburrak eta literatura zalea, eta ohitura hori eukidet. Orduan, idazten hasi nintzen, obsesionatu nintzen, eta lehen lanarekin kaleratu nuen, ez dakit, novela den, eleberria den, klasiko baden, baina bai, liburuxika bat. Etiketak zertarako jarri ez, batzutan. Hori da. Bueno, zuk etiketa batzutan jartzen asmatzen duzu, ze militantzia emozionala ditu diozu esanez, abestien truke zuk ez dago, esan dugu euskarri fizikorik, sarean egon daitezke, baina, bueno, haien truke batek militantzia emozionaletik dirua eman nahi badu ere, ongi etorria ez. Bai, pixkat hori da. Nik egin nuen zerbait berria eskaintzeko, egin nuen prozesuare gozatzeko, eta ez fabrika batera zerbait bidali eta handik 3 astera jasotzeko. Ruben Ramos, Aixe estudiokoak lagundu ziren maketatzen, txukun, eta oso harro nago. Humiltasun handinetik, baina harro nago egin nuenaz, eta harro nago ere, bigarren lan honek eukiko duela bigarren liburu bat. Eta ez dakit ala izango den beti, baina behintzat dinamika honek nahiko seduzitu nahi eta... Eta gainera, liburua idatzi idazten duzu, saldu ere saltzen duzun noski, merke, baina gainera ez duzu bidalketarik egiten, nahiago duzulako, aurrez aurreko horretan, geratuko gara eta emango dizu. Bai, egon dira Berlinen eta ezin ez geratu jendearekin, egon dira hor edo igual arabara bialde ditut batzuk, baina bai... Aldala behintzat aurrez aurreko hori, ez? Bai, zen pentsatzen nuen bai, eta asko hausnartu dute. Nik uste egiten detenak ere, ez dakit, igual Almeriako norbaitek gustoko izango du sonikoki edo deigarria egiten zailako, baina gure hizkuntzan, gure sentimentu ez, hemengo herriko kasu, ez dakit, bai, biosfera honen inguruan ari den horrek zeini egiten dio, ez? Ba, ingurukoari, ez, gertukoari, eta nik uste nire target edo zea hemen ingurukoa eta gertukoa da. Horregatik egin nuen 200 kopiako edizio bat, 3 bakarrik gehatzen zaizkit, eta horregatik hoi gero buelta hoi mardiazu. Ikusten zezintzoa zaren, hori kontatu gabe beste batek isilik esango zuen, eta zuk kontatu egin duzu, ez daukazulako lotxari, baina ez lotxagabe zarelako. Lotxagabe bizi zarelako baizik, eta biluzteari ere ez diozu beldurri, ze bada besti bat, biluzi izenekoa. Eta deigarria zait, ze bertan, bate pentsa dezake biluztera zuazela, zuk justu kontrakoa egiten duzu, zu jantzi jazten zoaz, baina ondoan dituzunek laguntzen zaituzte,
ez? Daukagun hori kentzen edo beharko genuken hori jartzen, ez? Bai, asmatu duzu hori izan asmoa, eta, bueno, bideoklipo hori kistora geratu zen, beste bostak bezala, eta bai, bi egunetan grabatuko nituen, aurreko laneko bideoak, danak gainea plano sekuentzian, berriz ere Osa eta Mujika, Aitor Goenaga eta Alvarorekin ere bai, eta bai, hori da. Biluzte prozesua irudikatzen saiatu ginen, kasu honetan pixkat gizartearen metafora da izango zen, bestean gau bateko harremanena, bestean abiadurarena, bestean ez dakiz zer, baina bai, esango nuke dana dala biluzte prozesu bat, eta lehen esan dizuan bezala, sentimentu horiek ez zaurgarritasuna lehen lerroratzea, ez? Gainera, jada egin beharrean gaude, ez daukagu gerorako uzterik, ez da, ze jada izeneko beste abestian, orain ikusiko dugun hortan, ere ikusten da nola hasi hastentzaren beste hautso batekin. Trajez jantzitako hautso batekin hasten da, jada izeneko kantu hori. Bai. Eta, karo, horre esaten duzuna da, ez daukagu denbora galtzerik. Denbora aurrera doa. Eta erdia ja pasada. Eta erdia pasada. Hortxe esan duzu, heldutasunera 34 urterekin iritsi zinela, ez? Lehen, aipatu diguzu. Heldutasuna lehen geltokira, edo apea deroa, ez dakiz zer da, baina... Baina batek ja ikusten du, bueno, urte mordoxika bat ere pasa dela, ez? Atzera begiratzeko aukera ematen du horrek, baina aurrera begira ere bai. Bai, eta bideo eta abesti honekin pixkat beti esaten den aztu dugun aurro hori, ez? Edo izan ginen aurro hori zenbateraino aztu dugun, azaldu nahi nuen. Eta horretarako oso ideia politia auki genuen lantalde osoak, eta, bueno, ateratzen den umean ere hiloba da, inar da, hiloba izateaz gain nire pertsona favoritua, hori izan behar da. Eta pixkat jarri genuen bera helduaren paperean, eta ni umearen paperean, eta ez dakit, bueno, ikusi nahi duenak bideoan pixkat ulertuko ditu mezu horiek. Baina bai, ala sortu genuen abesti hau, eta esango dut, kariñoa handiena diot igual abesti honi, ez dakit nire hiloba delako, gauekin sortu nuen lehen abestia izan zelako ere bai, Ekain Perez lagun eta sortzaile handiarekin batera. Eta ez dakit, eske inar ikustet eta baba erortze zaitu. Lehen esan duzu, bi dantzariak ikusita, jendeak ez duela oso garbi, dantzari profesionala zein den. Bakarren batek esango du, biak ikusita ere ez duela oso garbi, umea zein den. Bueno, seinale hona da hori, eh? Seinale hona da, hori aipatu garrizun, batzutan lotxagorritu ere egiten garelako bakarren batek ume deitzen gaituenean, ez? Nola ere, hau heldugabe bat da, edo zuk horri ziozu apur horik, eta horrekin jolasten duzu. Apuro gehiago bestia heldu deitzen diatenean. Ez dakite, hoi, ez dakit, hau haindik aur sentitzen naiz, honeako eta txarreako asko hausnatzen duten gauza da. Gauzak oso simple ikusten ditut, argi daukat bidean sentimentuak adierazten nahi dituela eta bidea egin, eta naiftasun horrek batzutan ere kezkatzen nago eta esaten, txot, esnatu bai, baina hurrengo guna esaten, igual ez nago bakarra ia izta orduan hortxe nabil. Dana bezala, Lehen esan duzu asko hausnartzen duzula, eta uste dut zure hausnarketa horiek eskaintzen dituzula. Noite izeneko beste kantuan, zuk esaten duzu, ni naizena baino ez daukat besterik ez eskaintzeko, baina ez da gutxi, ez? Ez. Noite ere pertsonaia baten izena da. Martxel Mariskalen Me llamo Ezequiel, así será para siempre novela tzarra eta nire favoritua daneko emakumezko protagonista da. Eta bai, kasu honetan, pixkat, ez dakit, harreman afektibo eta sexual azkar edo berehalako hoien, edo hoiek uzten duten urrengo egunaz ari naiz, ez? Zentzu honenean. Bai, utxune, betetasun, batek dakiz zer dan, edo biak akaso, gauza guztietan bezala. Momentuan behar da betetasuna eta gero, ez, biharamunea. Eta hor asko ideia ere lantaldeari otu zitzaigun, goizean, ez, inkomodidade puntu hori bada alanolako pertsonalidade edo ziurtasun ezen tenis partida bat bezala, ez? Eta pentsatu, jarriko gaur, miren izanio, miren Arrieta laguna handia, aktore bikaina, eta hor jarri ginen, eta hala sortu zen ideia hori. Piskat goiz arraroiek errepresentatzeko, saiatzeko behintzat. Ba, eta egiten dituzuna da, bideo guzti horiek ikusten ari gara, olako espazio diafano batean, ez? Soil batean, non distorsiorik egongo ez den. Hori da. Horra aipatu behar dut, azken urtetan Bilboko H Teatro konpainian ibili naiz, Kaskarot obrarekin, eta bertako Iñaki Ziarrusta eta Naia Muñozei esker, gauza asko ikasi ditut, baino akaso igual antzerkiaren soiltasun horrek erakarri nau, inoiz baino gehiago. Txikitan antzerkian ibili nintzen, baino gero aztuta, eta hori aplikatu nahi izan dut gure pixkat estetikan. Horrek ez du esan nahi,
Maxi edo beste bideoklip eder horien oso zalea naiz, Duela gutxi okerez banago hemen egon zen Sara Azurza Bai, ez da, bai. eta lehengoan berarekin egon zen bere bideoklip berria izugarri gustatu zait, eta zelan dagoen ze talentu, baina nik uste nire proposamenari olako gauza minimanak eta antzerkiarekin lotuta dauden, ez dakit, soiltasun horri dagokiola hobet. Soiltasun hori ere ongi hausnartutakoa dela. Bai, Ze noski, ikusten dugu, liburua, zure jantzia, dana kolore beretsuetan doala, alegia, atzean badagoela lan bat, Ez dala goizean jeiki naiz, mozorro txakurrarena jarrita listo. Hori olaztan, baina... Hori bai, baina horre evoluzio bate ondan bezala, Bai, eta kuriosoa da ere bai, hau ez dakit negatiboki edo positiboki barneratu, baino azkenean zakurrak bazuen utzikeria puntu bat, in eta jun eta hor izugarri deitzen ziaten joateko eta proiektu honi, ez nuke esango kostatzen ari zaionik edo burumakor nagoenik, baino bai, kostatzen zait kontzeptua lortzea eta kuriosoa ez, bat ere lanik edo oso lan gutxi duen zerbaitek ze harrera auki dezaken, eta gero ordu, diru, burua uste asko dituen gauzak ez daukala, onartu beharko da ere bizitza ala, eta arronago bietaz, eta baina kuriosoa da hori ere. Baina seguro gaude gainera, hemendik aurrera ja hasiko garela, ja malda hori leuntzen. Eta lehenengo hitzordua esan dugule, baina gogoratuko dugu, ze gainera bidei lagun edo anaia proposa duzu bertarako ere, odei da badadan, gurera etortzen da aurki, ze biak ere uste dut aldaketa hori ere egina duzuela, ez? Berak ere pixkat bertso mundu hauzi. Bai, eta behira, adibide, gustatzen zait aipatu izana, zen pertsona eta musikari baino, ez dakit, odeiekin pasa zait, pareko arima bat topatu detenaren sentsazio auki dut lehen urtean, bere diskoa entzun da. Zorionez personalki ezagutuet eta harreman handia egin dugu. Eta bai, kiston tipoa irutzen zait, sortzailea, Euskal Herriko ez dakit nola esaten den, baino altxor ezkutuetako bat, tamalez, ezkutua, edo orain pixkate azaleratzen ari dena. Eta bai, nire buruari bezala onena zordio zen barrutikari den pertsona bada, beretzako eta gainera izugarrizko talentua du. Nik Messi deitzen diot, bera Messi eta Ronaldo edo nola zaudete biak. Seguru baietz. Ura ere karriko dugu zaiora, baina momentuz hori hitzordua gogoratuko dugu, dabadaban, martxoaren 17an antzia izango zareta. Hori da, gau eta odei, eta izango da bere aldetik okerrez banago terapia diskoa lehen aldiz Donosti aldean aurkeztuko du, eta ni lan berriarekin, esango nuke kontzertu 2.0 berezi batekin, abesti berriekin eta liburu berri batekin, beraz gehiago ezin detin. Eta berriaren faltan hau ere emango diztugu, lehen duzun bezala behar. Bialduko dizut edo gehatuko gehan ez bai kafi hartzeko. Artxot, estimatuta dago, eta segi horrela, besteekin batera zure hausnarketa horiek zintzotasunez eta batez ere eskuzabaltasunez partekatzen. Bai, eskerrik asko zuei, gonbitagatik eta laiztera arte. Eutxi horri. Hortxe geratzen dira hitzorduak eta gogoratu, gau ikusteko martxoaren 17an dabadan. Bertara joateko moduan izango da, orain bai, orain Euskal Herrian delako, orain dela urte pare bat edo esan izan banio, behar bada oso eskura ez litzaiokelako geratuko, baina gure urrungo gonbidatuari Irati Santiago, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz ongi? Oso ondo. Bai. Izan ere esan dut nik atarikoan, Los Angelesen ibilizarela. Olakotan badakizu guretzat izaten da, hala, Los Angelesen. Karo, bat Los Angelesera gauza askotarako joan daiteke. Zu joan zara, zinearen mekatzat hartzen dugun, zinearen gailurtzat hartzen dugun toki batera, hain zuzen ere, terreno hortan lan egitera, baina meriturik ere zaizu hortarako falta, ze orain aztertuko dugu pixka zure kurrikuluma, baina tartean
BAFTA sari ezagunetarako izendapenik ere baduzu, zer eta Euskal Herrian egindako lan batekin. Beraz, Bai. bueno, ikasle, moduan gaude. BAFTA ikasle, Hori da letra txikia, baina, bueno, orain amua botako dugu, badakizu, eta gero ja letra txikira jaitsiko gara, baina ikasle edo ez ikaslentzat BAFTA izaten jarraitzen du, beraz, zure buruari meriturik ez kendu. Ze hori Ameriketan ere ikasiko zenuen. Gu Euskaldunok zurrunagoak gara eta merituak kentzen diogu gure buruari, haiek berriz gloriatu egiten dute berea. Bai, hori gila da, bai. Izan ere esan dugu, ezta, Aberne lanarekin, iritsi zinela BAFTA horietara, eta iruditzen bazaizu aurrena ikusiko dugu nola hasi den guztia, zerekin hasi den guztia. Hortxe, pilotari izan nahi, Abernek, baina emakumezkoa izatearekin, ez dakit ingurukoek ere behar bezala ulertu ote zuten, ez? Bai, hori izan zen, guen dela 6 urtez, Me Too mugimenduan, eta hori dena asko ze lehenago, eta unibertsitaten neola, masterra ikasten, bion artean Emma Johnson zuzendaria, eta bion artean sortu genuen, eta, ez da lotuta, ez dare oain eguneko, nolako mugimendua sortu den eta nolako arrakasta izaten ari dian mugimendu hauek eta hodena. Zu pilota gainera gertuko duzu, familian ere, esan dugu 12 honakoa zarela, eta familian badituzu pilotariak eta, baina deigarria da, Aberne izena zergatik jarri zenion. Jo, nei, Estatu Batuetan irati izena nahiko zaila zen ikasle guztiontzat ikastea eta irakaslentzat bai, orduan, broma bezala ez esaten nien, nahi bali mazue Pilar deitu, nahi berdin zait. Eta gero, euskerazko iztegi bat hartu nun, eta ikusi nun Pilar zehola itzulita Aberne bezala edo Abene bezala. Orduan, hortikan grazia entziten, besteik ez. Txiste moduan izan zen, txiste moduan hartu nun, eta holaxe ditu nien. Baina, degarria ere bada pixkat zure bizitzako jarrera zein den, ezta? Aztera egiten badugu, bat ikastera doanean, zukalaxe, 3. maila bertan egin zenuen Estatu Batuetan, eta ja somatu zenuen, ura izan ziteekela zure tokia. Ez, zelen esan dugun bezala, mugak, langak ere gainditzeko daude, eta zuk 17 ingurukoak bintzat gainditu, eta beste puntara. Hoi da, bai. Junitzan, ni Salamancan ikasi nun, eta aukera zeon Estatu Batuetan jutea, beka batekin ikastea. Orduan, apuntatu nintzen, zertzen, edo, probatzeko. Nahiko ausarta naizela pentsatzet, eta, probatu inun, eta Ohioa junitzan, 3. urtea. Eta, klaro, Ohioa izan zen, beste esperientziat, beste mundu bat, ez daukana zer ikusirik ez Los Angelesekin, ez Euskadikin, ez zerrekin. Eta urtebete haman nun Ohioan, eta, asko gustatu zitzaiten, esperientzia oso politia, eta bueltatu nintzanen, orduan ja hasi nintzala ikasten master bat iteko. Estatu Batuetan unibertsitatean sartzeko azterketa bereziak behar dituzu, GRE, GRE eta olakoak ikasten hasi nintzen, eta pasan ditun, eta orduan master bat inun Chicagon. Eta hango ikasketen barruan proiektu bat egin beharra zegoen, eta tartean egin zenuen, ez, Aberne izeneko hau, eta zer eta BAFTA-etarako izendapena lortzea. Hori bultzada ederra da, batentzat gero kurrikulumerako, netazuk izan bezala ikaslentzako BAFTA izan. Baina bai, bultzada izan zen, unibertsitateak izendatzen dute, ikasleko izendapenak unibertsitateak egiten ditu, eta orduan unibertsitateak hautatu egin zuen Aberne, errepresentatzeko, eta hantxe onginan. Ez genuen ezer irabazi, ez genuen ezer, baina, aizu, izendapen bat da, eta... Lehian, hoxe bai. Hori da pilotan bezala, irabazten duenak bezain beste meritu dauka, gero galtzen duenak, edo bigarren geratzen denak, ez da? Orduan meriturik ez dizu, kenduko. Beste, karo, han, Amerikako Estatu Batuetan, eta hori hemendik bertatik joandako hartzai, gero indiano eta bueltatu zirenek ere badakite, hango bidea urratzea zeinen zaila izan daiteken. Eta batez ere, zure bezalako langintza batean. Ze azkenean ari gara, hantxe mugitzen da mundu erdia, zinearen mundu erdia hantxe mugitzen da, ez? Eta tarteka batek ere esan behar du, nire hemen nago. Nola izan zen bide urratze hori? Zaila, lehenengo Chicago neon nintzen, 2 urtez ikasketak egiten, eta hori izan zen, arroxa kolorekua. Ze politia dena, oso ondo pasanun, ikasle pila bat ezautu nitun, lagun pila bat nitun, izan zen,
lujo. Eta gero ja Los Angelesea joan nintzen bizitzea. Eta hoi ja ez, hoi ja arroxe kolorikoa ez. Hoi gauza askoz gogorrago bat izan zen, esperientzia ona, baino bai gogorra ikusten dutela. Jende pila bat dago zure lan berdina egiten, kompetentzia oso altua da, exigentzia nivela, osea, maila da tope, eta beti egun behar zuen ematen zure eguneko 200. Osea, ezin dezu eguneko 100 eman, osea, 200 da, kriston exigentzia. Hortarako, Bai, hortarako zoaz, hoi da. Baina moldatuko zinen tokira, ze beste Netflixen ematen den dokumental bateko ekoiztele lanetan ere aritu zara. Detektoiz, ez, edo teknologia jokuak izan daitekena, eta hainbat herrialdetan ere ikusi aldena, ez, eta pixkat, olako dokumentalak, garraio bideaketan nola sortzen ziren, eta nola iristen da bat Netflixeko serie batean? Bueno, Discoveryin, ni neonen Discoveryin azaltzetan, moin Netflixen, hasi nintzen praktikak iten, ez, eta nik eguneko 200 eman nun praktiketan. Orduan, hoi... Zuten, ez keupulamentuko da? Bai, estimatzute. Daukagun ospe horrekin, ez serioa garela danean, eta esan zutena, bai, estimatzeute. Hoi esan beharra dago. Orduan, hortik hasi nintzen, gero PA dala production assistant, personal assistant, kafeak eta olako gauzak ematen, osea, hortik hasi nintzen, eta... Gauzan, lehendik bazegoan sail bat, eta zuri esan zuten. Hau nola egin dezakegu jende gaztearen zat? Ez, pixkatze puntu eman dizaiokegu honi jende gazteak ere ikus dezan. Eta hor zure aportazioak egin zen ditu. Hoxe pasatzen. Eta, bueno, ikusi ninduen, kafekin, eta beti hola nabitzela, eta galdera batetikan, beste galdera bat izan zen, beste galdera bat, eta azkenen sartu nintzen, ekoizle asistante bezala. Eta laguntzaile bezala, ez? Eta hortikan ja, hiru denboradak egin ditun, bi izan zian estatuetan, eta hirugarrena hemen Euskal Herrin pandemia zala eta etzala, hemen ikan inun. Eta, bai, etxetik anaritu nintzen. Bera, Ameriketan egotearekin, eta txaskarri jo gixara nik atarikoan ere aipatu dut, Paris Hilton. Claro, esango du bakarren batek, Paris Hilton zeratik aipatu du aristik, haren dokumentala, haren bideoklipak ere eginten dituen ekoiztetxean lanan aritu zarelako, eta horregatik, arekin pentsatzen dugu, ez dakit parez pare, edo haren ondoan bintzat ibili zarela. Lagun pila bat inditune estatu batuetan, Amerikanok etzienak, eta Josea Moreno da zuzendari bat, bideoklip zuzendatzen duenak, eta berarekin harreman oso-osona gustatzen zitzaiguna bideoklipak egitea. Orduan hasi ginean, eta baten Paris Hilton etorri zen, Paris Hilton. Eta horrekin hasi nintzen. Eta, arekin ondo? Oso ondo, bai. Bakizko, las celebrityek edo geokapritxoak eta izaten dituzela, eta lan asko emango zizun honek? Bai, baina babesa sistema badaukate. Zuk ezintzea bere gana jun, eta, hombre, kaixo ezen muz Paris, zen pasatzu atxaldia. Amasara, gombidatuko tezen nuen, Kriston babesa sistema auka, eta bera igaldetzeko, ni ezin izan dumeakin itzein hola aurrez aurre hainbeste, bi gauza eta listo, kriston asistente pila bat zezkan, kriston, babesa sistema, batez ere, ez molestatzeko. Claro, bera joan da, eta azkenean, berak jarri du, bera horpegia duena. Hoxe, oso profesional izan zen, etorri zen, puntuala, berak inberrekoa intzun, eta etxea juntzan. Eta juntzan. Eta listo. Estinekin ere bai, aritu zineten, ez da? Zeinekin? Estin kantariarekin. Estinjekin, bai. Bai, nire inglesa ikusten duzu ez da Kaliforniakoan, nire arribekoa da, eta hobetzeko asko daukago hendik. Ez, hoi da, Steve Aokire bai, osea, behin astezeanen... Bai, rueda hortan, azkenean ja, behin muturra sartzea izango da zaiena, ez? Behin muturra sartuta, batak bestea ekartzen duela, Hoi da. Orduan, errexa izan zen, errexa. Behin hasi ezkeo, eta ez oso profesionala esateko da oso profesionala diala. Lan egiteko momentua denen, dia hobenak. Oso profesionalak, oso onak, oso jantziak. Gero ja beste gauza da, beraien bizitzeko edo beraien gizartean nola da onantolatuta, hori beste gauza da. Eta hori ikasita, ikasgai horiek ekarri dituzu motxilan Euskal Herriratzerakoan edo zer gehiago ekarri duzu motxilan? Estresa ekarri nun. Estresa? Bai. Horrek ekarri zintuen, pentsatuta bizimodu hortan segitzea zaila zala, Bai, hango estresa ekarri nun ona, eta hasi nintzen lanen, eta kontuatu nintzen, hemen estreseik etzeola. Beste ritmo batean moldatzen gela, onerako edo txarrerako, patxada gehiago zartzen genituelako. Oida, hemen goxotasun handiz bizitzen dira gauzak, edo behintzat, oidan ere konparaketa ez. Bi munduak bizi izan ondoren, ni alaxe konparatzen dut.
goxotasun handiakin nago hemen. Horregatik geratu zara hemen, Bai. eta sortu duzu zure ekoiztetxe Hori da. propioa, ez? Ba, ikusi duzulako, handik eta ikasitako guztiekin, zu horri ere moldatu zaitezkela, eta bueno, oain arte bestentzat aritu zaren bezala, zure buruaren jabe, eta hori ere ausardia behar da hortarako, ikusita kontua nola dauden, Hori da. Bai, ni seitun aspertzen ez, proiektuekin, proiektuan nik gustatzen ezkit itea eta bukatzea. Hasiera eta amaiera bat ematea. Eta orduan nik uste bazela garaia ni nire ekoiztetxea iritzea eta ni nire proiektuak aurrera ateratzeko, bai, garaia politia ikusit eta leku politia ikusit, bai. Eta bilabonan irekiet. Hombre. Ze baiz. Hori ba, etxe ondoan, Etxe ondoan. Paris Hiltonik ez da pasako, baina den pagadita ikusi ditugunak eta ninguren ibiliko dira. Dena esan duzu proiektua gustatzen zaizula hasi eta bukatu, eta gustatzen zaizu ere atzeko lana. Produktore lana, zuzendari gixara eraritu zara, zure lanetako batzuk ikusi ditugu ikasle garaikoak, hostal laburmetraia eta olako batzuk ere egin dituzu, baina zuk produkzioan, han bertan gustatzen duzu gehien. Nik uste ona naizela ekoizpen lanetan. Zuzendaritza lanak gustatzen zaizkit, pila bat, nik uste sormena ez orokorrean pila gustatzen zait, gauzak sortzea. Orduan sormena, bai, zuzendaritzako lanak gustatzen zaizkit, baina ni ona naiz ekoizpenen. Eta ekoizle hon batek ze behar du irati? Burua argi, Bai. kontrola behar du, dana, ez? Momentu bakoitzan ze gertatzen ari da, ze arazo egon daiteken. Bai, workaholic eta control freak izatea. Control freak, dena, bai, kontrolpean izatea, buru hotza, eta, bueno, nik uste ez hautzen hautenak esan gutela, bai. Ezaugarri horiek badituzula, ez da? Ezaugarri horiek baditutela, bai. Esan dugu hemen zure ekoiztetxean ari zarela, baina baita hemen elkartean ere bai, ez? Azken finean hori da, emakume zuzendari eta ekoizleak eta biltzen dituen elkartea, orain urte bat pixkan martxan jarri zena, hain zuzen ere sektorean emakumeek ere zer esan baduzuela, ez aldarrik? Hori da, bai, ikusentzunezko emakumeen elkartea da, hemen Euskal Herrian dugu batez ere, joera lan egiteko, eta batez ere da, ni aritu nintzen ordezka, koordinatzaile bezala, ordezkoa. Baina guain ja, eguzkina dela koordinatzailea, bera berriz bueltatu da lanea, eta nik juntakide bezala gehiatu naiz, eta oso kontentu, oso kontentu. Bira, hori baliatuta, eta jakindazu gaina hemen zaudela, eta uste dut ondo irudituko zaizula, Euskal Filmoteka Goraintxe liburu berri bat atera duelako, zer eta zineman aritu diren emakume aitzindarien lana, hain zuzen ere, balorean jartzeko, gehientsunak ere ez ezagunak egingo zaizkigulako, eta Aitor Zabaletak osatu diguaren gaineko reportaia. Ea zer iruditzen Gaur egun normaltzat hartzen dugu, baina urte asko ez direla etzen bat ere ohikoa. Emakumeak nagusi zinema kamaren atzean. Horren adibide Estibaliz Urresola zuzendariaren lantaldea, emakumeak dira ia dena. Berlinaleko sail ofizialerako aukeratu dute Laudio Arraren lehen pelikula. Urresolaren aurretik izan dira beste batzuk. Eta liburu batean jaso dute haiek egindakoa. Euskal emakume zinemagileak, Euskadiko filmategiak argitaratu berria. Merezi zutelako, haien talentua gerian jartzeko, eta benetan haien egiten duten ibilbidea azpimarratzeko, ze oso garrantzitsua izan da azken urteotan, eta oraintxe bertan. Behar dugulako, emakumezkoen eta andrazkoen ikuspegia gure realitatearen eta jakina gure kulturgintzaren azterketan ere. Hainbat aditu idatzi dute liburua, Maria Pilar Rodríguez Deustuko Unibertsitateko irakaslea koordinatuta. Testuetako bat Izaskun Arandia zuzendari, gidoilari eta ekoizlearena da. Nik 50 urte ditut, eta nire lehenengo film luzea zuzendu dut, oraintxe estrenatuko dutena. Eta zergatik tarratu eta inbeste, nik 20 urte nitunean ez neuzkalako erreferente horiek, ez? Orduan garrantzitsu horitu zitzaidan, aitortza hori egitea, ez? Emakume zinegile horien aitortza egitea. Euskal Herrian emakumeak oso berandu hasi ziren film luzeak zuzentzen. Begi bistakoa da estela parekotasunik egon. Gabeziak hor daude, baina oraina eta geroa ez dira bat ere ilunak. Behiratzen du iragana, aztertzen du iragana, tendentziak baita ere aipatzen ditu, eta batez ere ospatzen ditu hemen dauzkagun talentuak. Batez ere, orainaldian, baina batez ere etorkizunera begira baita. Euskal emakume zinemagileak liburua hutsune historiko bat betetzera dator.
Horixe ez da, Izaskunek aipatzen zuen bezala, ze garrantzitsua erreferenteak izatearena, ez? Zuk aipatzen dituzun izenetako batzuk, Ameriketakoak oso ezagunak egiten zaizkigu, eta hemengo zerrenda osatu beharko genuke nahikoa lan, ez? Bai, ni elkarrizketan beti esatet, zeintzuk dira zue erreferenteak? Gizonezkoak izan dira txikitatik, ze hoiek izan dira ezagunenak, eta emakumeen ikusgarritasuna oso ahulduta ikusi da, eta orain bai daukatela esatea, bai emakume referenteak nik badauzkat guain heldutasunean, hoi daukat esatea, baina txikitatik beti izan dira gizonezkoentzat niretzako. Bai, zorionez gainera aipatu behar da, oraintxe badela belaunaldi bat, ez, Esti Urresola aipatu dugu bideoan, baina Alauda Ruiz de Azua ere hortxe 5 lobitosekin badakigu, sariak jaso zituela, aurrekoan ere Ferozetan, Goiatan ere izendapen dexente baduela, eta hor ikusten da, ez, izen batzuk etorri dakizkiguke burura Maider Olabeaga eta beste hainbat, baina, bueno, ja pixkanaka ari zaizkigula, lehen esan bezala, iragana berbada ilunagoa, orain aldia eta etorkizuna baikorrago. Bai, hoxe, nik uste etorkizun batean, guain badaudela emakume gehiago referente bezala, batez ere gazteentzako, nik uste doi oso garrantzitsua dela, eta bai, etorkizuneako, asko zobetu ikustea, referentena. Eta zuk zer horrek, etorkizuna nola ikusten duzu? Ni oso ondo. Oso ondo? Bai, ni oso gustoa nago hemen Euskadin, pila gustatzen zaite hemen egotea, osea, estatu batu eta bai bueltatuko nuke, baino lan egitea, baino proiektu oso denboraldi motz batekin, eta gero bueltatu, eta bueno, bai, badaude proiektu batzuk garapenean, ekoiztetxean, así que, bai. Haiek aurrera ateratzen direnean ere izango dugu, haien berri. Hoxe baiet. Momentuz gauretzara kexatuko, ze zure gustoko musika jarri dizugu elkarrizketa hasteko. Ze hor lehen gartxotekin ere aritu izan garelako, ez da, artisten arteko saretze hori zeinen garrantzitsua den, eta hortxe jabetu gara, bazuek ere lehendik ere ezagutzen zinetela, bazenutela elkarren berri, ez, eta azken finean hor ekosistema hortan, ze garrantzitsua den elkarren berri izateaz. Bai, artea zaila da, arteaz bizitzeare, bai, zaila da, eta nik uste gartxoten musika oso ondo funtzionatzeula, batez ere zine munduan, eta zine bi adibidez jaialdian egontzan, eta nik uste bai, daola sinkriosi antzeko bat. Bai, dena den begira, Abernek ere pentsatuko zuen, zaila zela, emakume izan da pilotan eritualizatea, arek lortu zuen, spoilerra igual egin dut, bueno, zuk ere, Aberneren antzera, behar badan txikitan askorik etzen nuen amestuko ez da, ibiliko zinenik, zine munduan, eta Los Angelesen, batean eta bestean, eta begira, ametxo hori ere gauzatu duzu, ez? Bai, hoi egia da. Txikitatik, ni txikitatik banekin, Ontan hariko zinen. Bai, ibiliko nintzala zine munduan, bai edo bai. Zeiten ez nekin, baino... Ala izango zela. Ala izango zela, bai. Ba, begira, zuk egindako oiei esker, orain beste irati txiki bat jaiotzen bada alako batean, behar bada arek ere ikusiko du, egunen batean hortan ere aritu daitekela, ezta? Azken finan kateak ez dezala etenik izan. Bai. Eskerrik asko irati, bai. Bai, zuei. Gu ere josten, bai. Gu atzekoak, gu produkziokoak jasan egiten ditugu, emendik eskuminak gurutzeri, gure produkzioko lankideari. Gauzak ondo da zenean produkziokoak oso jatorra dira. Baina azten direnean trabak jartzen, bakizu, ja, ez, esaten dutenean, orduan produkziokoak. Mutu bat, zekara, dirua manejatzen dutenekin, beti ondo moldatu behar da, horitzuk ere bakizu. Bai. Eskerrik asko irati eta bitxik. Zuei, mila esker.
bizitasuna, horia da bizitasuna, eguzkia, ederrena, ala dio zazpi koloreren kantu horrek. Eta, karo, orain torriko zait Karmele esatez, bai, ala ikusten duenarentzat, Karmele Gomez, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer modu? Horia da bizitasuna, alaiena, eguzkia. Argia. Ala alda. Baitu, egon naiz bastante irakurtzen horiari buruz azken aldian, eta esan duzuna bada, baina gero ere nahiko kolore kontraerrankorra edo kontraerran honi sortzen duten kolorea hemen, ze batzuk ere, bai, inbidia, ze adibidez, urreatik aberastasuna eta eguzkitik olako alaitasuna eta positibismoa, baina gero batzuk inbidiarekin, gaixotasun zenbaitekin ere uztartzen da, ze pertsona batzuk horitu nola ere egiten dira gaixotasun batzekin. Baina zuk horia ikusten duzu. Bai, zuek bezala, bai. Bai, baina ez duzula ikusten guk ikusten dugunean. Adibidez, zure soka hoiek, zapaten soka hoiek, guk hori ikusten ditugu. Bai, pentsatu dut. Zuk hori ikusten dituzu, bai. Bai, nik hori ikusten ditu. Hoi da, azpimarratu behar dugu, zu ez zarela daltonikoa. Hori bai. Zu sinestesista zarela. Hori da. Ze, horrela lehenengo azalpenean batzutan esaten du, daltonikoa, ez, gauza desberdina da. Erabat. Daltonikoak nazten ditu koloreak. Zuk nazten dituzu sentipenak. Bai, zentzumenak. Zentzumenak. Hori da. Edo nahastu baino beste modu batean jaso. Zuentzat behar bada nahiko nasgarri moduan ulertzen aldena, baina bai, pertzepzioan dago gakoa. Hori da. Aurrekoan larroxa kolorea zaritu ginen, larroxa batzutan beltzera izan zilekela. Baita ere. Bizitza bera bezala, larroxatik beltzera batzutan tarte txikia egoten zela, eta gaur ikusten ari naiz hori koloreaz ariko garela. Eta gaur ere espermatozideak ekarri dituzula. Bai, baina ja haundi ekarri dituz, jaran dutenga. Hitz, izka. Hitz desberdinak ekarri ditut, nire lehengusu-lehengusina eta nahi... Famili guztia sartu duzu gaur ere. Bai, hor, denak lan egitera. Eta, baitz egiten ari garen bitartean, hemen agertzen janden dira, batekin ematzen gara deskribapenean, baina nahi dudana da nola baitere, hitz bakoitzaren, azteko hitz horiak ekarri. Niretzat hitz horiak direnak. Zuretzat hitz horiak direnak. Bai, ze agertu da hiri, eta hiri bat... Iria gorria zen Loreleiren kantuan, baina zuretzat horia. Bai, hori da, eta badaude esan bezala, niretzat horiak diren hitzak, gero zuentzat batzuk horiak dira besteak ez, baina eta horia da zuretzat i bokal asko dituelako eta i bera delako horia? Hori da, bai, barkatu zut esan, baina doike horiaren oinarrian letra dago. Arrosakin etzen hori gertatzen, aurrekoan aritu ginenean, baina iarekin erraixagoa behar bada zuentzat ulertzeko. Letrak markatzen du, H-ak hor protagonismo apalago dauka, eta gero konsonantek mugitu egiten dute hitza aratonat. Konsonanteek mugitzen dute hitza. Konsonanteek. Ze zuretzat egon daiteke bat gorago, bestea berago, tarte gehiago edo txikiagoa, hitz baten eta bestearen artean, ez? Guk normalean danak segidan ikusten ditugu aldala tarte berdinaz, baina zuk ez, hor iritsi ikusten dugu. Hori da, eta gainera hitz bakoitzaren baitan, silaba bakoitzak ere badu nolabaiteko kokapen bat. Hemen geratuko gara adibidez, eman dezagun pause honi, ez? Bueno, biaten da, beitu, iritsi. Iritsi, orain iritsi blokea. Maileik esaten du iritsi hau da, betitik gora. Audioekin jolastu dut. Hitz bakoitza pertsona desberdinek esan da. Eta orduan, mailik adidez esan dizu, iritsi. Iritsi, eta horrelakoa. Eta zuk irudikatzen duzu lehenengo i hori berago dagoela, gero hori, eta gero txi gorago. Bai, baina nik ez dut irudikatzen. Nik ikusten duzu zenean. Ez da automatikoa da. Baina begira, konkurrentea edo espermatozoidea, konkurrentea dituko diogu, oroitarazten dit, txirrindulari bati, bazegoen aspaldiko bueltaren karteletako bat, alako... Kolore horiarekin turra, igual izango zangiago buelta Espainia baino. Ez dakizte kartel zen, baina alako kaskoak eramaten bai dituzte, egia da, ez, ematen dugola postura hemen hankak, hor besoa, eta... Bai, eta bidea jarraitzen denean, gero agertzen da berriz silabak ikusteko pixka. Eta mailerenak iritsi goraka zergatik egiten du, entonazioaren arabera? Hori da, baina horrek ez du esan nahi, mailik iritsi hitza esaten duen bakoitzean, nik hau ikusiko dutenik. Eta hau adibidez zango litzake beste batena, hau ez da mailerena. Hau Mikelena da. Hau Mikelena. Bai. Apalago, ematen du. Hemen ematen du zerraldo bat. Hor burua, hemen gorputza eta hemen hankak beraxago. Bai, bira, jolasteko ematen du lainoek bezala, ez? Bai, lainoetan ere noituta geunden, ez da? Bai, hemen ikusten da ere iritsi goraka esaten ari dira, eta ikusten da, onda nola baitere eskema.
bai, sobera ez komplikatzeko. Eta hori ikusten ari naiz, hori, iritsi direla denak, izkia ugari dutenak, eta horregatik ikusten dituzuzuk hori kolorekoak. Hori da. Baina orain egingo dugu kontrakoa, eta da, guretzat hori diren hoiek, eazuk nola ikusten dituzun. Eta iruditzen bazaizu gainera, adibide batzuk baditugu, eta lehenengoa, Ibani eskatu diogu, horia den hitz bat esateko. Limoia? Esan du, orduan, kokapenean, limoia. Hori goran. Hori gorago, bai. Eta kurba, limoia, giratzen du, eta goian. Limoia, bai, baita berriz errepikatzen ari da, eskatuko diogu ez errepikatzeko, ze hori da lekuan egin genuen akatsa. Ze guk zuri lana erraztea aldera, behin eta berriz errepikatu genuen, eta garbi geratu zen, hori gero nola behin eta berriz, zuk irudi hori behin eta berriz ikusten duzun tartea behar du. Claro, eske gauza da, entzuten dudan bakoitzean, mugitzen eta astintzen ari da hitz bera, horren batidorari, batidora sonororik ez dute. Hoi ba, hemen ziplo erortzea ez badugu nahi, ez dugu errepikatuko. Baina begira, aldea ikus dezagun hori zen Ibanena, ez? Ibanena garbi geratu zaigu goraka. Baina hori ikusiko dugu Josunerena. Ze Josunekean nola esaten duen eta horrea ze forma ikusten dugu. Limoia, ez, behin bakarrik. Bai, begira, Josunek egiten du, gehiago triangulu bat bezala, nenik ezkeraz nahiko azkar, eta gero bueltatu egiten du. Mugimendua egiten du atzeraka bezala, eta gero etorri nahiko plano beretsuan. Eta ez dugu esan limoianik ez dudala hori ikusten. Limoia da horia, gorria eta txuria. Claro, bakizergatik, ze kalabaza asko zituelako zuria zenez, hori limoi horrek zuritu egiten du, li horrek bai, horitik baduela, baina mo hori gorria. Hori da. Eta bai, beti gertatuko da, bai Josune edo bai Ibanek, kolore horiek aplikatuko dizkiotela limoia hitzari, betiren nire ikuspenaren baitan. Badugu beste bigarren batea. Behin bakarri jarri ezagun, eguzkia? Eguzkia. Hemen politena da, esan beharren dena, nola kiribilkatzen den guz. Guzkia goratzen du. Eta hori da entonazioaren arabera. Bai, eta bokalek nola dantzarazten duten kolorea, kontsonantek nola mugitzen duten bokalaren kolorea. Eta Josunekea irudi berdina osatzen duen. Bai, eta hemen ere gertatzen da, esaten diegunean, lankideei, leguzu lehenguzinei esateko, nervioso jartzen gara, eta limoia, jaro, guk normalean egaren ez solasean, ez dugu hola esate. Aitortuko dizut, zergatik uste dudan egin duela. Nik uste du bera grabatu ditula errenkandanak segidan, eguzkia, limoia, eta horregatik egiten ditu goraka. Behar bada, urruna egin behar ditu, banan grabatu. Ez, ongi dagoaz, azkenean berdin ikusten ditut, baina bai balio du azaltzeko behar bada nola esaldi normal edo ohiko esaldi batean, dena txertatzen da ez alako hainbesteko gora berekin. Eta hor ikusten dugu zuke konkurrentzia deitu duzun hori, ez? Hemen brometan espermatozoidea ditzen dugun hortan zabaleroa, ez? Batzutan ikusten dugu marrazkia estuxeagoa dela, eta beste batzuetan berriz lodixagoa, marra hori, ez? Hori zerbaiten araberakoa da, edo? Hori da, ahots bakoitzaren berezkotasuna. Eta gero nola mugitzen duten. Hemen adibidez, agertzen da irlintzi, ez dakiten entzat dira, bastanen badago aitz batzuk, bueltaxka bat emateko askotan jaten ginen txikitan, eta horregatik ekarri dut. Eta hemen ikusten da ere adibidez, erreak duen protagonismoa. Errea horregotea, eta gero urrengo silaban ene, konkurrente, ez dakit, politagoak edo interesgarriagoak sortzen ditu. Erre beti da oso kontsonante potentea, badu nortasun handian eretzat. Bai, hauskatzerakoan ere, erre hori, ez? Ateratzen zaienek, baien lujan bioketa ez dute berdina esango akaso, baina esaten dutenek erre horrek badauka, ez da? Bai, baina inkluso erreak berak iritsi bezala apal esaten dugunean erre bakar hori ere, goxotzen du, ez den beste mugitzen hitza, baina nahiko testura eta forma politak ere egiten dizkio. Nintzen pentsatzen orain bururatu zaite, baina nik esaten dizudanean, ikimilikliklik, hainbeste i dituela? Sekulako laino horia sortzen duzu hasteko, hitzori gainera oso polita da, eta gainera aspaldi margotu honenan atentzioa deitzen dit, batzutan arroxa pixkatekin ikusten dut.
Eta uste dut dela, ezin dut probatu, gainera bakarra naiz, ezin dut konparaketarik egin. Nire ustez, hor dago sinestesia berezkoa den puntu bat, baina azkenean nik badut ikasteko modu bat, bizitzen eskolatik, azkenean sesgoak, estereotipak edo kultura gehitzen dion zeo zer. Ta pink inglesez, arrosa baita, eta horregatik behar bada, nik uste dut hor memoria sartzen dela nola baita ere momentu batean, eta oso posible da, nahiz eta nik errekerre esan i horia dela, ikimiliklik arroxa pixka batekin ikus dezake. Hemen lan didaktikoa egiten duzu gurean, baina honek ere badu bere alderdi ludikoa. Sormenetik ere asko dauka. Eta horregatik, gonbite bat egin behar dugu ikusleei. Izan ere, hau, gero, musikarekin uztartuta. Zer nolakoa sortu daitekeen ikusi nahi duenak, itzordu bat edo aukera bat badu, Bernaola zikloaren barruan. Hori da, Gasteizen egongo gara Iruñeko garaikideak taldearekin, eta Larun bat honetan? Hori da, Zazpiterritan, Guridi Kontserbatorioan, eta nahi duenak musika aditu eta nire bitartez zuzenean ikusi, hor egongo gara. Hori da, ze honazuk ekartzen dizkiguzu lehendik egindako marrazkiak edo, baina aktuazio horietan, kontzertu horietan egiten duzuna da, momentuan bertan zer bizitzen ari zaren hori marraztu, eta orduan bertara doanak du musika entzun eta ikusteko aukera, ezta? Hori da, bai. Hemen gure agendan ere gogoraziko dugu, baina gaur esan da geratzen da, hortxe larun batean, Bernaola zikloan, Carmele Gomez, lan didaktikoan hemen gurean, baina alde ludikoan, antxe, Gasteizen. Zen eta ipixket. Hori da, ala behar duta. Eskerrik asko, Carmele. Bale, mil esker eta ikusiko gorain hori kolore hau, urruna ze kolore geratzen zaigun, ze pixkanaka, hortzadar guztia ere aipatu behar dugu, ze kolore guztiek dute kabida, ala behar du behintzat, denentzako tokia behar du, bai saiontan eta bai eta gero dena gainera nasi. Denak eta gero dena nasi. Horixe bai. Eskerrik asko, Carmele. Eta zuek gogoratu, bihar ere hementxe izango garela, ordura arte txintxo ibili, eta ongi izan.